Solido-likido eta likido-likido disoluzio bat egiteko material hau beharko dugu: erloju beira solutoa pisatzeko, matraza foratu bat solido-likido disoluzioa egiteko, eta beste bat likido-likido egiteko. Hauspeak-inontzi bat bakoitzarako, makil bat, eta hauspeak-inontzi bat urarako, Pasteur pipeta enrasatzeko, pipeta graduatu bat eta peraren laguntzarekin likido solutua hartuko dugu, espatula bat solido solutua hartzeko, eta errotulagailu bat material bolumetrikoa rotulatzeko. Solido-likido disoluzioa egiteko lehenengo pausua solutuaren bote zati txiki bat bota hauspeak-inontzi batera, gero hortik behar dugun solutua hartzeko. Solutuaren kantitatea pisatu baino lehen, balantza garbitu eta begiratu kalibratuta dagoela. Gero erloju beira pisatu eta balantza taratu. Gero solutuaren kantitatea botatzen dugu espatula batekin. Eta gutxi gorabehera daukagunean nahi dugun kantitatea, ateak ixten ditugu benetako pisua ikusteko. Solutua hauspeak-inontzi batera botatzen dugu espatularen laguntzarekin. Gero 3 aldiz garbitzen dugu erloju beira solutu guztia hartzeko. Gero nahi dugun disoluzioaren bolumen erdia daukagunean nahasten dugu makiltxoarekin. Hori eta gero matraza foratuan botatzen dugu. Eta 3 aldiz garbitzen dugu berriro hauspeak-inontzia. Matraza foratua leporaino betetzen dugu, eta gero Pasteur pipeta batekin enrasatzen dugu. Azkenez, tapoi bat ipintzen diogu matrazari eta homogenizatzen dugu. Likido-likido disoluzioa egiterakoan material bolumetrikoa rotulatu behar dugu. Lehenengo ur-ohe bat egiten dugu matraza foratuan. Gero likido solutua hartzen dugu pipeta batekin. Hobeto pipeta foratu batekin, baina ez bada kantitate zehatz bat, graduatua erabiliko dugu. Pipeta graduatua erabiltzeko goikoraino bete eta behar dugun kantitatea botatzen dugu. Ondoren matraza leporaino bete.
eta Pasteur pipeta batekin enrasatu. Gogoratu enrasatzeko marra zure begiko altuera egon behar da. Azkenez, tapoi bat jarri eta homogenizatu.